see you, and welcome to Alemania. And we have singers and can let you. Bazulitan itxendo aktivitate ezberdina. Erreka bajau. Tamén dira fangitzen. Tiroliniain gauen. Berba eta. Balan jokuak eta zelan da, munditxik orientazioakin eta hori ondo gozan. Kobara sartu eta holako eskalada eta giorra peloitxez. Baina aktibidade bakoitzean bustitzen zinen, asasen saltuak eta erregetan. Baina joko itxa azkeneko gunean eta da honena. Oso gauza interesantiak praktiketako. Esperientzia berri bat izan bizaka eta dana da gundo. Erreka hasieran igo bida mendi bat, baina gero merezi duten dago, ez? Azkenean ondo pasetan da eta. Zesan politxa, soiesen errekati bajetan, zesasen kaskadak eta... Salto asko itxe dituzu, eta lozu errepikau nahi duzun beste, eta rapela bai, eta baja bekaino. Arnesekin eta sokekin bajetan zauen bareta ondizan. Neopren maz, eta kaskua. Eta arnesa. Eta soka. Manera joko itxa azkeneko gunean eta da honena. Juntean zare, taldeak, beste taldien kontra. Bandera gehixen daukon taldeak ira asisten dago. Eta lapurtu jozu buztanak eta holan. Empate bat badau, buztanak gehixen daukon taldeak. Eta lokatzak eta holan zikintze zare eta karramartien behar jauzitxo zaretu. Fangitzen betretxemara, betretxema ondo dau. Animalixak eta ikusi genitxun, sarriak, marmotak. Betretxeman puntan, zauzen munduko famatuenetariko pareta batzuk eskala horien dako, eta eskala hori ikusi gauen jendia eskaletan. Edurra ikusi gauen ustalien eta hori normalien ez da hemen inguruen bentsat ez da edurra askoik ikusten, gara hortan. Eta guraldi beruakin da edurra gozada bada. Eta han jolasten ibili egiten denbora asko eta oso ondo oso. Neri eskala bai asko gustau jaten. Eskalatu oso harri bat, harri handi bat. Errekaldamenien, eta enbiozu alde batetik igo, eta bestaldetik rapeletan bajau, eta erreka onduen gelditzen zara praktikamente. Goizan ipintzen da monitore bat, eta berak asegura gutxen dutu. Eta gero arrokako bestaldian beste bat, rapeletan jaizten zaren nian ez jauztako. Bai, monitoria kontroletan daude, bai. Eta ez da guape arriskurik. Kobasulua dizen zan politxa, eta kobazulo garruen beba itzen zaben rapelau eta eskalau bebai. Eta asasen gauza kuriosuak, kobazulo garruen beba izaben erreka bat. Eta gero joan gitzen leku zabal batera,
eta kendu gaben linternak, eta monitoriak, kontazizko historio bat. Eta gero joan gitzen erreka batera, eta erreki hotza zauen. Bainetako talan, eta sasen saltuak eta erreketu. Bero asko itxen zaben ez, errekia beharrezko esan. Ez du fuerte gare. Orientina da... Trujula bat emutu dutzu, Eta mapa bat. Eta izan zuen bendi batean, pues galdutan, bueno, baina dukezun mapia eta iparra eta zu bideu bizaren. Joan behar bilatzen, pertsonak, badauz monitoriak, eta kada monitoria ikusten dugunen biok proba bat. Asmakizun bat, egon zen, piramide bat bebain bizauden. Bai, txalaparta bebain bizauden. Mendixen aurkitzeko gauzekin, eta gero join bizan txalapartia. Eta gero azken nien beba izan, eltezinen nien ja tokira. Opari bat zauen eta esmatu begaben segiltza zan, eta... Opari horren ostien zazen gaietak, eta lan jartzeko, eta gozua zaten. Tirolina soka bat, pasetan dana arbol batetik bestera, eta behien dau edo zer gauza, erreka edo. Eta soiezen kaskuakin. Eta zuzoiez arnesakin lotuta, eta baja utxezare. Oso ondo hau, Juan. Bai, txikesek egin dira, polizia zan. Monitoriak ekintza honetan zure zaldiak inpatesan, eta gero espezialistak eta zen ekintza bakoitzerako espezialista batzuk, eta behitxau bienak edo asegurau, edo arnesa jarri, edo... holako zez, Monitoriekin ondo pasetan zarez... Bien, zagoten ginen literetan, eta tortzen ziren, hitzak egiten apurro bat. Majoa ziren, bai. Kartaka jolastu, bai. Monitoriak tramak itzen zaben. Eta zizko... historio bat. Apur bat, guzti da jaki umie adarra jotia, umie guri adarra jotia, broma batzu, eta... Gitarra gizien joten jendiak hoitzen dau. Abestu, zelan da. Zurizara joan aurretik batzuk ezautzen zitsugun, eta horrekin oso ondo urueten ginen, eta geroan ezautu gauen beste batzuk. Beste bost monitore edo, eta oso... Horrekin da bai. Hobeto dartzea Zurizara, ze beste udalekuetan, ez da itxentu izan da. Hori da. Asko zubero da. Eta que animau. Venga, agur!